Kaixo denoi, Iñaki López de Luzuriaga naiz, Euskal Wikilarien elkartekoa, eta, honen bitartez, Euskal Wikilarien elkartearen berri eta Euskarazko Wikipediaren berri azaluko dizuet, hasieratik eta gaur daino. Pixkat beraz denboran atzera jungo gea. Beraz, Euskarazko Wikipediaren sorkuntza 2000 urten bueltan gertatu zen, eta une horretan gertatzen ari zen baita ere Wikipediaren sorrera, eta gurean ere eman ziren urrats batzuk hori Wikipedia Euskaraz jartzeko. Hortarako hasieran, ibiltzen ziren, bakarka ibiltzen ziren editore batzuk, eta horiek egin zueten ahalegin bat, oinarri batzuk jartzeko. Hala ere, horrek hasierako ahalegin horrek ez zuen jarraipenik izan, eta pixkate geldirik geratu zen, harik eta 2017 arte, berriro hasi ziren arte, editore batzuk elkarrekin lankidetzan, eta, horrek eman zion, nolabait ere, nabarmentasun gehiago eman zion Euskarazko Wikipediari, eta hori ikusi egin zen. Bertan bazegoen argia aldizkaria horretaz ohartu egin zena, eta 2018an argia saria eman zion Euskarazko Wikipediari. Esan behar da, argia Euskarazko aldizkari bat dela, eta beraz sari hori eman zion Euskarazko Wikipediari. 2011tik aurrera gauzak pixkat areago landu ziren, eta ordu arte bazeuden Euskaraz hiztegi entziklopediko batzuk, adibidez Lur hiztegi entziklopedikoa, eta bertako editore batzuk heldu ziren hitzarmen bat egitera erakunde publikoen bitartez, Lur hiztegi entziklopedikoarekin bertako edukiak Euskarazko Wikipediara eramateko. Urte horretan, automatizazioan aurrerapen handiak gertatu ziren, botak erabiltzearen bitartez. Esan behar da, botek asko laguntzen dutela ataza batzuk automatizatzen. Eta hori lagundu egin zuen pixkat gehiago Euskarazko Wikipedia zabaltzen. Beraz, momentu horretan 2015 ari geha, bazegoen olako ikusten zan premia bat Wikipedia antolatzeko edo antolamendu bat izateko, eta ez bakarrik bakarkako editoreak aritzeko, ezta? Beraz, hor bat zeuden eragile publiko batzuk, eta interes handia agertu zuten, nolabait ere, Wikipedia bizi berritzeko. 2015ko maiatzean, olatu talka editatoria egin zen Donostian, eta nolabait ere hori izan zen Donostiako kultur hiriburutza, Europako kultur hiriburutza zela, eta egin zen atariko ekintzetako bat. Horren asmoa izan zen, Amara, Donostia auzoko ondarea eta kultura ezagutzera ematea, eta hori Wikipediaren bitartez egitea. Gainera, bakarkako editoreak hasi ziren nolabait ere sare bat osatzen. Urte honetan bertan Jurretapedia aipatu behar da. Jurreta Durango ondoan dagoen herri bat da, eta bere independentziaren urte hurrena zelata, Durangotik aldendu egin zirenak, egin zueten ekitaldi berezi bat, eta ekitaldi horretan sartzen zen editatoi bat, eta Jurretako bertako edukiak lantzea, nolabait ere bertako nortasuna nabarmenarazteko eta erakusteko. Beraz, hori oso positiboa izan zen, eta handik gutxira etorri zen Donostiapedia. Donostiapedia dagoeneko Donostia zari geha, hiri handi bat, eta esan bezala Donostia 2016 Europako hiriburu edo ekimen horretan kokatuta. 2015an beraz dagoeneko abendurako Durangoko kultura zoka edo
liburu eta diska azoka deitu izan dena. Horretan elkartu ginen dagoeneko editore batzuk, eta horiek hasi ginen umotzen Euskal Wikilarien elkartea, talde bat sortzeko premia ikusten zen, eta orduan hasi zen umotzen. Urtarrilerako Wikipediaren 15 urteak ospatzen ari ginela, hori aprobetxatu egin zen elkartzeko eta elkarte berria sortzeko. 2016an bertan 250.000 artikulu heldu zen euskarazko Wikipedia. Hori oso berri pozgarria da, sortu egin zen horretarako logo bat, hemen ikusten duguna, 250.000 artikulu horiek 250.000 artikulu horiek ospatzeko, eta momentu honetan 300.000 artikulura bidean goaz. Beraz, alde horretatik oso pozik gaude, eta ikusi egin behar da, 300 hizkuntza proiektu daudela Wikipedia guztien artean, eta 300 horietatik 31. dagola euskarazko Wikipedia. Beraz, ez da kopuru txarra, pozik gaude alde horretatik. Gainera, esan behar da, lankideak edo Wikipediaren barruan dabiltzan lankide aktiboak asko direla, milioi iztunekiko lankide kopurua oso handia dela. Badira beste alde batzuk hain pozik ez gaudenak, eta tartean da, adibidez, orduko zenbat pertsonak ikusten duten, ikustaldiak edo deitzen direnak, hori ez dira asko, konparatuta beste hizkuntza nagusiekin, orduko 1193 ikustaldi ziren 2016an, hori hobetu eginda, eta gero eta hobeto, eta, gero beste alde igual hain ona ez dena, era berean, boten edizio kopurua oso handia dela, botek lan handia egiten dute, erraztu egite dituzte, ataza batzuk erraztu egite dituzte, sortu egiten dituzte, nola baitere, sorkuntza aldetik informazio original askorik behar ez dutenak, adibidez, espezieak, taxonomiaren aldetik, animalia espezieak, edo udalerrien zirriborroak, eta beraz hori bot batek egin ditzake lasai, eta horreko gatzen da gure bota oso aktiboa dela, eta esan behar da lagundu erraztu egiten dula, baina guk balio esten dugu asko, beti oreka bat egon behar du eskuz egiten dan, edo benetako lankidek egiten duten lanarekin. Beraz, 2017ko uztailaren 9an aurkezpen ofiziala egin genuen gure elkartearena, erabiltzaile Euskal Wikilarien kultura elkartea, eta nazioarteko topaketa bat egin zen, aprobetxatuz momentu honetan, Santelmo Museoan, Donostian oso ezaguna den museo batean, egiten ari zen bake hitzarmenei buruzko erakusketa batekin. Beraz, hor egin zen editatoi bat eta beste aurkezpen batzuk. Geroztik esan behar da, sortu egin dugun beste figura bat izan da Wikilari egoiliarrarena, Wikilari egoiliar bat izan zen Santelmo Museoan, eta geroztik egon da baita ere aur literaturari lotuta. Donostian bada aur eta gazte literaturari buruzko liburutegi espezializatu bat, eta harrezkero urtero berritu eginda Wikilari egoiliar baten presentzia. Horrek egiten duna da, bai lizentzia, liburuen irudien lizentziak, eta baita ere idazleekin eta itzultzaileekin harremanak edukitzean, beraien ahotsa Wikimedia Commonsera sartuz, eta gero hori artikuluetan baliatuz, eta aur eta gazte literaturari buruz dagoen informazioa Wikipediara sartuz, azken batean gure literatura indartuz. Aliberean, Donostiapedia liburua fisikoa sortu zen lankideek Wikipedian egindako lanari esker. Beraz, hor lizentziekin eta lan handia eginda,
beste sinergia batzuk azken aldian asko indartu direnak Wikimedia mugimenduan gertatu bezala, hor kokatzen dira hezkuntzarekin dauden sinergiak eta baita ere GLAM-arekin dauden sinergiak. GLAM dira galeriak, liburutegiak, artxibategiak eta museoak. Horiekin orduan lankidetzan hasi gera eta tartean da Euskal Herriko Unibertsitatearekin, unibertsitate publikoarekin, dagoen lankidetza. Horren bitartez, ikasleek lagundu egite dute artikuluak sortzen eta horrek gainera aitortza akademiko bat du. Gure ustez hori oso onuragarria da, onura ematen diolako bai Wikipediari eta onura egiten diolako bestaldean dagoen instituzio horri. Adibidez, museoek bere ondarea askotan oso ezkutua dagoena eta inork probetxua ateratzen ez diona, hori nolabait ere guztien eskueran jartzen eta museoari berari ikusgarritasuna emanez. Beraz, horrek gero eta garrantzi handiagoa hartu du, Udako Euskal Unibertsitatearekin ere kolaborazioan aritu gea. Ez bakarrik hori, baizik eta auzo elkarte batekin eta botanistekin eta biologoekin eta paisajeko profesionalekin ere aritu gera kolaborazioan, adibidez, Uliako lore baratzen kasuan. Uliako lore baratzak parke botaniko bati egiten dio referentzia, momentu honetan arriskuan dagona, badagolako hirigintza proiektu bat, eta gure elkarteak nolabait ere parke botaniko horren aldeko apustua egin du edo haiekin lankidetzan aritzeko, nolabait ere katalogatu egin da bertako fauna eta flora katalogatu egin da, eta hori gainera azkenean liburu batera eraman dugu, Wikimedia Fundazioak berak diruz lagundutako liburua, eta gainera QR teknologia erabiliz, landare horietan edo txertatuta edo erantzita dagoen kodean gure mugikorra jarriz ari buruzko informazioa lortuko dugu gure mugikorreko hizkuntzan. Euskarazko Wikipedia baditu alare joera batzuk hain positiboak ez diranak, eta batzuk dira gurean bereziki gertatzen diranak, beste batzuk gehiago mundu osoan gertatzen diranak. Adibidez, gure editoren bataz bestekoa gizonezkoa da, ez da emakume gutxi daude, esan behar da, eta edo oso gutxi, eta gero bestalde gure Euskal Wikilarien elkartea ere gehienak gizonak era. Bestalde esan behar da baita ere geografiaren aldetik gehienak Euskal Autonomia Erkidegotik gatozela, beraz euskaraz hitz egiten dan lurraldeko zati batetik eta bereziki Donostiatik. Donostiatik bereziki Euskal Wikilarien elkartea zari gerala. Beraz, ari gea hezkuntza programa ari gea lantzen, horretarako Eusko Jaurlaritzarekin hitzarmen batera heldu ginean, Eusko Jaurlaritzak interesa agertu zuen hezkuntza programarengatik, eta ohartuta euskarazko Wikipedia irakurtzen duten gehienak umeak eta gaztetxoak dirala. Beraz, hor ikusi izan bazegola behar bat zenbait gai artean landu gabe zeudenak eta kalitatez hobetu behar zirenak, eta batzuetan artikula sortu egin behar zirenak landu egin behar zirala. Osatu egin zan identifikatu egin ziren artikulu batzuk, eta artikulu horiek oinarri hartuta, gero hezkuntza programa ondo eginda unibertsitatearekin kolaborazioan. Gero beste erronka bat generoari lotuta, beraz aipatu bezala, artikuluak gero eta gehiago emakumei buruzkoak egitea, eta horretarako lehiaketa bat martxoan egin dugu, adibidez, pixkate emakumei buruzko artikulu gehiago izan daitezen, eta gero bestalde baita ere lankide gero eta gehiago izateko emakumezkoak. Kalitatea beraz nahi dugu hobetu, eta gero baita ere beste Wikipedia proiektu batzuekin, beste hizkuntzetakoekin harremanak lotu, eta bereziki hizkuntza gutxitukoekin. Europan adibidez badugu harremana galesekoekin, eta beste batzuekin.
Eta hori esanik, besterik ez, eta mil esker.